kontuz! Ja, antzarren bila jungianean, ni argi eta garbi ikusiot Xabiri. Zer egiten ez dakit, Xabi... Ez, Gontzal, a ber. Xabi, zuen antzarrak usatzen aritu da? Bai. Xabi, egin alduzu nahi gabe izan bada ere? Ez tare. Sartu naiz ikusi dut hortzerela eta karik esan dit. Har, Xabi, 10 antzarrak antzian. Guralde. Etorreiz, bai zorratzia. Punto. Ez dakit konturatzen dien, baina kaltze zuen bakoitzen, beti eskusa azkuzu eta beti keja hoiten zate. Baina eskusa gure talderiko izanen da, beti. Galtze? Zuen erruenei botatzen naizia, Aizaten abiatzen da eskusa galdin dezulako. Asi de klaro. Nita edu sartu geha, hartu ditugu gure antzarrak eta eraman ditugu gure lekua. Gaizki inbalin bazuen antzarran lana, zuen erru da, ez? Oain ez bota pelota kanpoa eta hasi eskusak bilatzen, osea... Bueno. Epa. Rollito. Joe. Ostras, ze fantasia dan programa, moesez. Osea, antzarrai buruz diskutitzen nahi di, osea, eharra da. ETV behartzen programa bada. Bueno, ikusi dau, Negutegin Josek eta Gontzalek salatuz duela antzarren auzolan proga, joko zikina intzen nuela talde ordeinekok, eta zehazki Gontzalek esan zonzuk zeu Xabi, behaien antzarrak usatu intzen zenitula. Zure esanetan berriz, hoi gezurra zan, eta aitzaki baino ez ziela, ze gorri galtzen zuen bakoitzen, aitzakin bat erabiltzen zuela, ez? Bai, garbi gaituan nik uste, ez? Tramposonan izan ezela. Edo zen prueba erruen etzako zan, igual zion. Eta bai, azkenen nik uste garbi esaten nira, behiek galtzezun bakoitzen beti biatzezun, galdu eta irabazire, bai, beti botatzeukoten zuze guri atxakatzeko. Eta nik uste doi, pixkate galtze txarro izeuketela, eta beti biatzez dela eskusan bat, besti kulpa botatzeko. Momentuaren batean sentitu izan zara mintuta lehiakiren batek edo epaimaiko batek zerbait esan ondoren? Ez, azkenen ni garbi neuken noan ikon baita, orduan banekin atxakoko ziatela altzuen guztie eta saioko zilan nahi bilatzen, orduan bane pixkat burue hotz mantentzen nun eta banekin jaso harra nukela jaso harra guztie, alun bezala defenditu eta aurrea. Eta pentsa hueltzen duen igual, zuk esandako, esantzitzaizun zerbait beste modun batea esan da igual egokigoa izan litekela, edo moduk, edo santitu dituzu batzutan etziela, hobetzekok. Bueno, azkenen osaliak eta reality hori oso intensoa zan, eta moduk ezien, altzien guztik, beste gaizkizteko, eta lo que sea, orduan, ni prepautan egon, eta moduk inundik inoa etxaten molesta guate, eta, ez. Hemos venido a jugar. Noske. Bueno, hasiera batean, talde gorria desegiten ari zenaren itxura ere hartu genion guk, talde urdinan aldiz esango dugu, tirabira bat, baino gehiago ere izan zirela edo izan zenituztela Xabi, baina batuago zeundetenaren itxura bazegoen, behintzat telebistaren beste aldetik ikusita, zer nolako harremanak zeuden talde barruan? Bai, oso ona. Nik uste hasieran saiatu ziela gorrek iten, como que eran una piña, eta gu beti hostiak agerela bata besteekin, eta zean, baina gero azkenen, digamos, guk show gehiago genukela talde bezala, ez? Eta bai kamara aurren eta bai kamaratzen, azkenen, esaten, lo mejor de cada pueblo. Eta kamaratzetan izan zen, osea, kriston parek eta botatzen genitun, eta kriston tarte honak danokin, bai. Gazte irratik, Maitan eta Natalien arteko zita-zitalen, denetatik entzun dugu, sekzio hortan, baina bada sekzio bat edo zati bat zukin entzun nahiko genukena, entzun dezagun. Ega, Natalia, kontatu, baserrian gertatu eta ikusi ez den zerbait, eta jarraitzaileekin jakin beharko luketena. Jarraitzaileek barkatu. Adibidez, gauean gauza asko pasazien, baina ez daude irudirik. Egisa da, gauetan faten ziren kamarak euren logeletara, ez? Gauean geratzen ginen. Baina ze ondo, hor txabuelo ondoan zuten. Eta ze pasatzen zan hor? Holan zoze berezirik, ez dakiziena... kriston farrak eta horrela botatzen dituen. Bai, sushi egonekin bai. Batzutan bai, Bai, orduan igual gero onderuntzari gauetan, ez? Gauetan oberena. Bitu. Eta salse horik egon da, porque, karo, niren pora gutxi egonaz eta ez dut bizi salse hori, baina... Nik uste dut edukin egon daitezkela hor salseo pixkat. Zeinekin?
Hombre, Eduri, Xabi... A ber, Xabi, ez? Bueno, Xabi... berria. Ja, baina Edurentzat lekaela baba. Baina, zan reziproko, edo? Ez. Xabi... Kamara mintzat ez da ikusi hori, orduan ez dut ustez. Bueno. Ai, bai, ba. Bai. Gure honea a jugar etorri gehiago. Hombre, a jugar. Ondo bilatzen ditugun audioak. Esan eten nintzela asko fiatzen zuekin, eta zapa. Hemen esan barraoket, gauetan itzala pixkat intimidadegia azaltzen zien hortu, eta bazaren momentu pikante batzuk, eta hoxe, Edu hortxe animatzen zan topeta. Bai. Ostras! Begira, Bueno, eta ez dakit, egia esan behar da ere, bueno, halako kontuak ere, entzun ditugu laguk alde batetik eta bestetik, baina orain gehiago jarriko gara ondo iruditzen bazaizu, Xabi, baserriara begira, Amalurretaz ere asko hitz egin genuen. Eta ondo iruditzen baldin bazaizu datozen minutuetan audio bat entzungo dugu, bertakoa orain arte entzun ditugun bezala, eta bueno, kontatuko diguztu gero zerbait. Baserriaren lehenengo edizio honek duen lehen bikote finalista badaukagula, aurpegia badaukatela, Amalur, baserriko ama, Xabiren amatxu. Oida. Momentu honetara arte helduta, zer sentitzen duzu, Xabi? Kriston postasune. Azken finen bik helburu honekin etorri ginen, finalea jauta irabaztekoa. Nik usten dut oain arteko lana ona izan dela, bien partetikan. Esatezuna, ama bat ezela izan danetzako abentura hantan, da inoiz baino gogo gehiokin finala jokau eta irabazteko. Eta zer izan da zuretzako Amalur, Xabi? Nik beti esaten denetzako dena. Nik baserri nindeten lehiaketa indet, Amalurrengatik. Beak erakutsiten guztie, beak transmititu diten guztie. Beai eskerri iritsi naiz entokia. Bai. Begira, aizu etxarango diaztu momentu bat, mezutxoren bat iritsi zait antza denez mugikorrera. Bai, zerbait iritsi zait. Bai. Ez dakit, ane, esaten didatea joan zaitezken momentutxoren batean beko pixura. Ni? Bai, komentatzen zaizkin, mesedez, joan zaitezken momentu bat batean. Ez da susto bat izango, ala? Ez. Bueno, behitzen. Joan zaitez momentu gutxo batean, beko pixura, zer dagoen komentatzeko. A ver. Ez dakit, bueno. Hau guztia zuzenean gertatzen eta ez dakit, Bai, ez dakigu ze pasako den, sorpresaz beteriko goiza Claro, eske hemen badakizu gorka nola izaten diren gauzak. Momentu batetik bestera gauzak erabatean aldatzen dira eta ala izaten da. Sorpresak eta jolasak eta... Hoxe naizela fiatzen zutaz. Behizen esango, eta auskalo ze prepauzu moen. Ez dakit. A ver. Horen di Claudio. Bueno, gu oso txintxoak, Bueno. Ea, ze pasatzen dan, Zer pasatzen dan, Zer da ez du, ba? Bueno. Ara. ¿Qué pasa, Malur? Ahora lo espero. Por entzule. Era el libratzen. Este libro oreina. Entzuleak ez dira ezertaz konturatzen dituko une honetan, baina Amalur sartu zaigu estudioan entzuleak, jarri lasai esedita hementxen Amalur, eta zurekin ere sola salditxo bat izango dugu datozen minutuetan, ze gustora. Begira, Inesperado. Olako diazu zeneko gauzaz. Bai, joder. Hala pasatzen da. Jarri jantzi lasai aurriko larrak Amalur, eta oraindik ere, begira, ez genuen hau inolakoan espero, baina orain Amalurrentzako galderak ere izua prestatu beharko ditugu, aterako dira. Bueno, hanek ere orain beste lekutxo bat hartu digu. Bai, korrikaldekin ekaunez. Bai, ez da. Beho behain dazu? Ez, ikusten da ez den aula forman. Bueno, estudion kanpotik entzuten zeunden Amalur, Xabik ez de jakin gabe. Hoi da. Eta zer diozuzugatik esan ditu nitz hoien ingurun? Bueno, guain arte bezala, ez beti ikusi da oso ondo moldatu gehala lehenengo egunetik, eta gaur ere nik uste sorpresa jarra eman dula, ne ikusita. Bikoteak egiterako unean esango dugu, Xabi ikusi zenuenean Amalur ez duk esan zen, hau niretzako mutila da, hau niretzako. Bai, ala da, bai, han ikusi nunin remolkin gainen zanon, hoxe mutila.
Etxeako mokua. Nola erantzun ditu Xabik, nola ikusi duzu Xabi realitian bertan probei erantzuterako garaian? Ba beti positibo, errespetuz, eta hori, inoiz etzan kukiltzen, beti aurrea. Egira. Eta orain bi zaudetela hemen, itzaiteragoaz arteko harremanaz, jakin nahiko genuke, zer ikasi du Xabi eta Amalur gandik, eta Amalurrek Xabi gandik. Bueno, nik uste Xabik erakutsi duna, gazte izan da, dakan errespetua eta patxara, ez? Proban aurrian, beti lasai hartzezun, goatzen hazta inoizen hau aztuko, Xabi, itxitura garaien, nola eman zenian, bueno, esan zenian, bronkatzenian, eman ordune, esan zenian, Amalur, etzaitut inoizola ikusi, lasaitu zaitia, goatzeiz? Bai. Zait inoiz aztuko. Bai, eta nik Amalurren gandik bez, pixkat, aurre iritzioi gabe jasotzeoi, ni pixkat egunerokotasun aurre iritzi asko jasotzi ditut, eta pixkat aurre iritzioi gabe jasotziten, beti apoia izan duten, beti animatzen ziten, beti, edozen garaipen edo edozen galtziten gendula, beti esaten ziten, ez? Igual, beti ateratzen genuen alde positiboa, eta esaten genuen zein zan alde txarra, pixkate urrengorako ere hobetzeko. Eta bai, ikasketa asko esan Amalurren gandik. Ez da uzalantzaik oso onda emantzatela, eta lehen Amalurra jugea pixka bat talde gorrin ingurun. Ez dakitzu ze ikusi dezu nahien arteko harremana, edo talde gorria ze ikusi dezu? Bueno, generalian pertsona txarrak ez dira, baina bai iruditzen zitzaiten nahi beti lider bat jarri bertzuten zea hoi, nik ez niola sentzuik hartzen, ez? Azkenian guk ikusten genuen behintzat, gure taldian ikusten baldin genuen Xione moldatuko zalametan, edo nitrontzan, edo zea hobetona moldatze zan nahi arra ikasoin. Bino hau jartzen zuten lider bat, eta gio, elkarre jortzen, sesillo batia etzen moldatzen, ezakit. Hoi ikusten unik gehien bat. Bai, ez nula ulertzen zergatik bertzuten beti lider bat. Jun sobre la marcha, ez? Probak zijoazten einean. Bada azpimarratzeko horik ere, sare sozialetan naiz ikusleen ahotan asko entzun direlako zenbait izen, eta nik uste horietako bat zuen taldean nagusiki Natalia dela inolako zalantzarik gabe. Talde urdinean zenuten uneren batean minduta ere Amalur zuta Xabi, biok sentitu zintuz egun, eta badugu tarte hori entzuteko eta entzungo dugu. Ni pentsatzen dut, ahora nire burua, ni pentsatzen dudana, azken momentuan aldatu dugu estrategia, ez? Batekin aurrean bat egon eta gero bi ipini ditugu, ez? Eta horrekin hasi geha eta hor fallo bat eduki dugu, orduan. Nataliak indon kritika estrategia buruz bastante lotxagarra iruditu zait, ikusianen beha lurren gehitu dela, itxoin esanez, eta ikustetanen probaro beak ez dola esfortzu guzti ematen eta lastra guten digunen. Ez daki da dela, azkeneko nervioak edo berotasuna edo zehozer. Ez hauen lekua hiru jartzeko. Baina hoi zan probasi baino lehen, ja aldatu dugu. Ikusi dugunean ez zehola lekuikan atzian. Beti daka aitzakin bat, bestian errua botatzeko, ez? Gaur indun bezala, baina ez beria onartzeko. Baina gaur egun duzuen proban esate baterako, galdu duzue, eta galtzearen arrazoien artean, zuk zenolako analizia egiten duzu. Estrategia esate baterako, ona izan alda. Nire ustez, faio bat eduki dugu, beraiek esan dute aurrenez, bat ipini aurrean eta hiru atzean. Eta gero konturatu geranean nola zen auzolan froga, bi ipini dute aurrean eta beste bi atzean. Eta horiek izan dira? Xabi eta Amalur. Eta? Orduan hori izan da errua edo akatsa? Niretzat akatsa hori izan da, Me cago en Dios. Aurreko egun horietan, zuri ongea, hainbeste babesten, gaixo zendelako ulertzen, eta gu egunero taila ematen, eta gaur ere uste dut taila eman deula, eta guria dela errua, zuek erabaki ez dute gu jutia, Bai, hori horrela da, Vale. Amalur, Nataliak gaur proban dena eman duela uste alduzu?
Dena eman, zea, alako batia ni tiraka initzela sumatu dut. Etxoino, espera, ez dakiz esan donta pentsatu nahi baitan. Osea, etzea kapaza, zu, korrika, gurdira ailetzeko, eta gu hemen tiraka. Mala hostia, latza. Bueno, Amalur, ostras. Estrategia gaizki prestatuta zegoenaren hitzak ondo barruan sentitu zenituen egutegian Nataliaren ahotik atera zirenean. Bai, hala da. A ber, orduan botako nola estofarra goiti duzu. Bota lasa, ibakumea. Egitan, Neiko konten itxuritzan. Moantxe bertan eizarritan astenaz, pentsatu txak. Era izarritzen. Bai, ez, a ber, Nataliak, hoixen, beburuakin nahiko lan bazun, eta azkenian beria onartu berrin bestei kulpabotzia ikaragarri xamurra itzen zitzaion. Eta hori, momentu hortan mina latza intzian nahi, latza. Bai. Segon eta Natalekin dueluan izan zieten, berriz eta ikustaldi paregabea eskaini zenuten biok. Orduerdi baino gehiago egon zieten, Xabi eta Segonek, 10 kilotik gorako bina marmita guzten, eta azkenean Segoneri kaikuetako bat erori zitzaion. Zer nolako dueloa izan zen zuentzako? Ze batez ere zutzako, ez? Xabi ez indarra eta hor ustea eta... Bai, nik gogoratzeto proba zailena bezala. Bai, izan zen sufrimendua, baina sufrimendue denboan gainea. Egon ginen ia ordu eta egon ginen. Eta izan zen, mentalki, ja minetoki guztitan, ja ezin aguanta, eta gainea pixkat ikusten duen responsabilidade guztien eukela, ze Amalur aldamanen euken, eta nahi eroitzen bazaten marmita, biketxak egin dozen. Orduan izan zen hor un kumulo de depresio bezala, eta bai, gorra izan zen. Gero politia baina, hasieran gorra, irazi arte. Etxen ikusi genduen emintzet, tentsioa bizi izan genduen, eta ez dut pentsatu egin nahi, bertan bizi izan duenene nola hango zineten. Eta bertan iritsita, momentu hortan iritsita, etxea jungo zineten pentsamendu etorri zitzaizuen burutik, edo seguro zendeten. Ni oso konbentzituan, Xabik aguantatuko zula. Banekin aguantatuko zula. Bai, oso konbentzitua. Xabi igual ez hainbeste? Ni behiz kontrakoa, ni proba esplikau ziatenen, ja esaten nun, etxeagoaz. Ja, ikusten nun xegone, agarrekiko, ni baino askoz gehiago zala, bezala. Eta ni esaten nuen Amalurri, hemen, ja lo siento, baino, aldeten nengo, baino, ni etxeabiten ikusten nintzen, eta de hecho, proban zeharre bai, ni ikusten nintzen, kasi orduete sufritzen asiratikan, beha behiz, lasai, eta nik esaten nun, bueno, hau hemen beste orduete, ni ja ikusten nintzen minuturo etxen, bai. Eta ikusi izan dunen, ja, askatzen hasi zizkiola behatzak, urduntxe... Ja, esaten hon, beraka. Baina, askatzen hasi zizkio, azkeneko 30 segura. Bai. Ordu arte, esatena poker face, bai. Poker face. Bai. Ona. Zuen ustez, nor egin du lan gehien bi taldetatik, eta nor gutxien? Ze lehiakide taldeako itzeko? Bai. Oso zaila da hori erantzutia, eske bakik hasieran juntzianak ez zuten demostratzeko ere izan. Orduan, etzakite zaila. Izango balitze 1100etan denak egon ginela, orduan aukeratuko nitu nau batez, eta beste ezakizea. Ino eske batek fisikoak etzuna buruak initzezun, adibidez Gari. Gari fisiko 0, baina eske burua baserritar azkarrena zanua. Ikaragarria zan, orduan, zaila da, galdera zaila netzako. Itzako, Xabi? Esatekotan esango gendu, bitaldetan okerren nago, lehenengo juntzienak, eta hoenak, azkena juntzienak. Bai. Bueno, badira ala ere, baserritik kalera ondo baino beto moldatu direnak, eta azken atalean esango du, azken atal berezi horretan ere ikusi genuen bintzat, ez da, gimnasiatik igaro zineten zue biok, baita Olaberriako kartinetik ere, eta nola ez igerileku ere, Amalur. Erabat ezberdina izango da bion egunerokotasun hori, ez da?
Bai, ez du zerikusilik, Bueno, peseta jonitzaren urrengo nisan ean augetak izango nitulata. Bai, ukitzen ditu, bai. Pistina, bueno, zehoze mejoratu nu minio poka hostia, ire ikasi gerra. Eta karsetan Jesukriston paliza mantzin, osake. Bai, nio, bueno, arki bileginan. Zuk ezakit Xabi Amalurren egunerokotasunik hartuko zenuken? Nik beti esaten den, nik baserria azkena. Lan gehiagin etzako, nik kalen lasai ibilik baserrin lanen haitu baino. Baserritar honen zaldia eramaz ez bazuten ere ikusle honen zaria lortzeko aukera izan zenuten zu astez ez? Bai. Zer pentsatu utziko zueten ez da? Bai, azkenen oso eskertuta, astero jendek eman digun berotasun eta apoio horrekin azkenen, guk itxura ona eman gendun zea hori genduken, eta gero aklara duzen, ikusten, astez-aste biok favorito ateatze egun gira, eta esan asko eskertu duen, bai. Okeroz banau joar, gure WhatsAppeare beste zerbait iritsi zaigu, beste sorpresa bat, eta ez da nola nahikoa, entzuteko modun gea? Bai, jarriko dugu. Bueno, Xabi, kaixo, ezin gea familiko denak junta, baina, familiko guztin partez hitz egiten dut, eta hoxe, bakarrik esatea, oso harro gaudela baserri programan eukidezun ibilbidekin, bereziki oso harro, etxen eta kalentzean bezala izan zialakoan bertan, eta holaxe, ez autu zaitulako jendeak, eta bereziki harro, eukidezun jarrera humilen gatikan, eta besteik bez oriontzeak harri egiten zaigu, eta oso harro gaudela zutaz. Apa, Xabi! Malkoa atatzen joder, bai. Nortzuk dientzun ditugunak? Itzeiten aitzana lehenguzuen, artista gainea, baina bea da bilela musika mundun sartuta eta disko atea zaola. Abeio. Eta gero atzetik entzun dina, arriba lehenguzuk eta indarra ematen jate, nire ungerokotasunen. Bueno, realitiaren amaieran ere ikusi genituen Xabi hori etxekoak, familiakok eta baita lagunak ere gerturatu zitzaizkizula bertara. Zer izan zen une hori zuretzat? Eske, esatetan, azkenen izan zen kumulo bat emozioa oso intensoa zela izan zen reality guztie, eta ja pixka finalen gendela eta hori dena, derrepende ikustea hor famili guztie izan zen, hainbeste probatan igual behaiek buru etorrita, behaiek gabe onda, eta hain intensoa izan da, pixkat izan zen, ez derrumbea, baina, azkenen, malko hortxe utzi nitu martzea, azkenen familienetzako oso garrantzitsu da, eta toki baten nunez dituzun nezer espero, derrepende azaltzez ezkizu, eta bai, bizinu oso intenso esan hori. Bueno, amaitzen joan behar dugu, baina ez genuke ondorengo galdera hauen gabe, entzunen bate baserreren bigarren edizion partatuko nahiko balu, edo jada prozesuan baina apuntatu tala dago, zein gomendio emango niege? Nik, dana, ez itxurak jakin ibiltzeko, bideo txukun bat itxeko, beha dan bezala, eta bueno, zerbaitan abilezile baldin badu, akusteko, bideo hortan, eta hori, pertsona beha izateko behintzat. Hoi da, azkenen jende autentikoa bilatzen da, eta orduan pixkat esplotatzeko behien alde autentikoi, baino dien bezala erakusteko, ze azkenen gero realitin holaxe demostrako dira, bakoitza dan bezala, eta ezingo dala papel horri eutxi egunero. Eta azkeneko galdera bezala, zuen esperientzie bitzetan labur bildu beharkoz bazenue, ze hitz erabiliko zen ituzke? Ikearria. Oso ondo iruditzen. Bire estut berri izan du, batekin. Ez, baina entusiasmorrekin ni bezala balio izan du, Nik esango nuke igual intensoa eta politie. Osak animatzen duzue, bigarren denboraldia juten dian guztik. Edo zen animako nioken ni, esperientzi bizitzea Ze ondo. Ni bezalako suerte alimokete parejakin, porque bestela igual ez hain esperientzi politia izango. Begira.
Besterik gabe dikote plazer hutsa izan da benetan gaurko honetan zuen bisita hemen gurean jasotzea. Izugarri eman diguztue, baserrian egia esan behar da, gauero hor telebistaren aurrean egoteak guri bizitza eman digu eta hemen aipatzeko eta gainerakoan ere. Eta besterik gabe jarrai dezazuela ondo eta ea berriro ere laster batean elkarren berri gehiago izaten dugun. Ondo segi. Vale, mi eskertzuei. Eskerrik asko, aio. Musu bat orain gorde bagenitu doan zirenen. Orain maite zaitut gehiagotan elkarri esatea normala izango dela hitzeman. Del cim del riu és sent que creix a poc la pluja. Si ens enganxa pujant contra corrent ja ens ho farem. Del plor de tantes ànimes que s'han sentit perdudes creix la llum del fons i esquerda el cel.